Arratsaldeon seguraldeko berso zale eta lagun, ta ingurutatik etortzen diren ez dakitzen bat ezagun. Hiriburutan bezalaxe da, festa egun ta ostegun, gure ontzia abiatzeko belak zabaldu ditzagun. Gure ontzia abiatzeko belak zabaldu ditzagun. Arratsaldeon ta ongi etorri, hasi gaitezen urretik. Bersoa sortzen da bihotzean, naiz kantatu ez darritik. Musika ere ederra, datorkigu belarritik. Seguru nago iluntze eder bat, zaidaukagula aurretik. Seguru nago iluntze eder bat, zaidaukagula aurretik. Aste osoa badaramaten, mugaz gaindiko kontuan, iparta ego giro ederrez, bi alde josi lotuan. Ta ostegunez zazpiterditan, hasi gara gu kantuan. Ego haize eta ipar haizea nahastu diren momentuan. Ego haize eta ipar haizea nahastu diren momentuan. Astez hasita ekimenaka, bukatu asteburuan. Pena da baina mugak aldarri, bat du bere inguruan. Ipar haizea hotza da baina, ona nere aburuan. Bersotan gaizki egiten baita, ego haizea buruan. Bersotan gaizki egiten baita, ego haizea buruan. Baina alere bersotarako, zenbat behar eta premi, eta tarteka aire zoro bat, gerturatu oizait eni. Ego haizeak jotzen banauni, bersorik ezin konpreni. Baina bersoa mejoratzeko, entzulei pixkat komeni. Poteo baten nola zerbeza, sarri oiden musukatu. Gero afaritan sagardo pixka,
ez dezakezu ukatu. Hau bezalako egun luzetan, kasik oizara urkatu. Ego haizeaz hasten baitzara, aiparra haizeaz bukatu. Ego haizeaz hasten baitzara, aiparra haizeaz bukatu. Zenbait urtean egina bainaiz, herri ontara bisita, etorri zanaiz txaketarekin, haize eta euli erauntsita. Beste batzutan manga motzetan, uda berri giroz zita. Ta gaur iaia abiatu naiz, traje bainoa jantzita. Ta gaur iaia abiatu naiz, traje bainoa jantzita. Traje bainoa jantzi dezake, badakar haize beroa, ta gero berriz panazko galtzak, oatean haize egoa. Naparrak gara nahiko klasiko, sortu diren generoa. Eguraldiak ez digu inporta, guk erabat bakeroa. Eguraldiak ez digu inporta, guk erabat bakeroa. Naiz eta iparta ego deitu, mapetara begiratu. Definizio hoiekin beti ezin gintezke fidatu. Gu ekialde zuek mendebal, ezin algara juzkatu. Guk eguzkia ekartzen dugu, eta zuek ezkutatu. Guk eguzkia ekartzen dugu, eta zuek ezkutatu. Ekialdean eguzkizpia, beroa bere eskulan, mendebaldean ezkutatzen da, hutsegin gabe sekulan. Bai baina zenbat arazo dagon, gure herriko kazulan. Ez dakit iparrik baute dagon, euskaldunaren brukulan. Ez dakit iparrik baute dagon, euskaldunaren brukulan. Agian beste koordenadak geuretzako kalte ote, frantsesentzako gubaikara zud, ta espainirentzat zu norte. Hori dela ta ibiltzen dugu, mila
kopia, paper, pasaporte, hobe genuke gutxixeago, beirauko bagenioke, hobe genuke gutxixeago, beirauko bagenioke. Nazio bera bi personetan, desberdin euren kartera, bereiz lezer da erreka edo, bere ertzeko karretera. Mapak aztu egin behar dira, utz ditzagun bazterrera, aztu iparrak aztu egoa, ta egin dezagun aurrera. Aztu iparrak aztu egoa, ta egin dezagun aurrera. Baina aurrera egin aurretik, azkena behar da bota, joan den urteko rekorridoak, zenbait aldaketa mota, zarren egoitza itxia dago, hemen zarrik ez dagota, imazenera joan gaitezen, tan egingo dugu topa. Imazenera joan gaitezen, tan egingo dugu topa. Imazenera heldu gara lau pausotan, ea ze bide argenezaken itzen ariaren sokan. Askotan mundu kontrajarriak nahasten dira bersotan, aire zarrean kanta dezagun taberna moderno hontan. Nola pertsonak izaten diren aldaketen lekukoak, zar berritzen baitzaizkio maiz, nola kanpo barrukoak. Orain aspaldi lazkao txiki, berso gustukoak, doinu ontantxe kantatu zitun, hartzaiari buruzkoak. Ara hartzaien berso zaharrak datoz bidean barrena,
Doinuarekin etorri zaizu bersoaien oroimena, baina seguran ez nastekotan harmonian dagoena. Iruditzen zait hartzaien gaia ez dala pista onena. Bersolariak aztertu behar du lekua eta garaia. Entzule bat du aurrean eta ura goxatzea naia. Ongi ibili behar baditugu guk ohiturata hartzaia. Ongi erabili beharko dugu lepo gaineko gaztaia. Baina aspaldi lepo gaineko gaztaiak ketzen ari da. Bat eta beste sortu liteken tirabiraren arira. Aralarpean omen dabiltza, batzuk bultza bestek tira. Zuek bazpare jarri zinaten aizkorrirantza begira. Aizkorrirantza begiratzea erabaki zenuen zu. Nola urbasa edo aralar begiratzen duten batzuk. Berso gaia ez baita izaten aldiro ere musutruk. Bersolariok alde orotara begiratu behar dugu. Tani Julio ezagutzen dut jabada aski denboran. Lehen eta orain naizta ez jakin zer izango den gerora. Mendialdean ibili oida begiak zuzenduz gora. Hau behorrekin ibili oida eta ez da metafora. Mendirik gabe baldin banago, barruan daukat kartzela. Argatik hartu urritz makila ta abiatzen naizela. Baina zure azken berso horrekin daukat zalantza itzela. Zergatik esan behartzen nuen metafora bat etzela. Ba esplikatuko dizut zergatik hitzen lege edo arau. Honen behorrek mendialdean ez dute egiten barau. Saldu erosian horri biltzen da urbasan egun eta gau. Santu itxura ekarri oidu baina tratante bat da.
Ta tratante honek argituko du hartzailusen defektua. Nik dakidala dagoelako animali gabetua. Ardi batzuek behartzen ituzke ta gozatu momentua. Eta orduan zinatekezu bersolari perfektua. Beraz ardiak behar nituzke Julioren hitzetikan, baina ez nago menditxabola oiek hartzeko irrikan. 3-4 ardi jarri nitzake belardi bueltan korrikan, eta aldela zaintzen diranak sukaldeko leiotika. Nik dakidala nola sukalde salan edo komonean. Handik ardirik ezin da zaindu egonean. Zuretzat badut eskaintzatxo bat sentituz zorionean. Ponizar bat badaukat salgai oso prezio honean. Ponizar bat salgai daukala presentatu zait laguna. Banik poni bat hartuko nuke baldin banu ezaguna. Baina hitzekoa izan dadila txuxena eta txukuna. Belarra jaten hasi baino lehen baimena eskatzen duna. Baimena lasai eskatzen du ark, ta hasten da belar jaten. Ona da pentsa nola 2000 euro eskaini didaten. Hain zaharra da hortzik ez dula, ta ez da erresa izaten. Hartara lanik ez dizu jartzen dentistara eramaten. Tira utzi ditzagun animali gaia, eta estu ditzagun gaineko gaztaia. Hemen nola ornituta dauden horko maia. Aztertu behar aldira atzeko hartzaiak. Guri pizkarra ikusten nazkatuta daude. Ta pentsatuko dute entzun behar zan aure. Ta hori ninagola ipurdirik gabe. Baina horiek egin dira pista honenan jabe. Eguerditik handaude lekua hartuta. Dagoeneko guztiz akomodatuta. Batzuk atzo gauetik tabernan sartuta. Apuro gutxirekin tragoa hartuta.
Hor badago andre bat apurau xamarri. Neri ikusten dizkit bizkarta belarri. Neri ez dit ikusiko musuko bizarri. Ta gainera ez dauka ikusi beharri. Alegia hor dabil periodiko letzen. Diario Baskon naiz ez den gauzonik agertzen. Hemen egia nunda ari da galdetzen. Gu saiatuko gara bersoka asetzen. Barre egiten dut eta hori ez da gutxi. Umorea nahi nien erakutsi. Argatik gabiltzagu igurtzi eta igurtzi. Mutiko eskorrak ere ez daude itxusi. Batek mai oso bat ordu okupatua. Ta orain pentsatzen du madarikatua. Petra laurpegiakin gaizkin meriendatua. Trompeta ere hortxe du aukeratua. Zalantza hortxe dauka hartuko aldia. Urre kolorerantza boteak begiak. Bersolariak beti dizkitek egia. Erditu datan daude horren ausardiak. Pentsatu zergatik andairi dira neri. Zergatik ez dira bestaldean eseri. Hemen lasainen gonta guain zenba komeri. Txarrik esan badugu barkatua bedi. Ta atzean daudenak akojonatuta. Laister zetozteko ona lehendik pentsatuta. Gola ibiltzen gara puntarikan punta. Ponian prezilua zueke apunta. Hirugarren taberna dugu tragoz trago. Baina gaurkoarekin kezkatuta nago. Behar nukenean geroz eta lasaiago. Ni sentitzen naiz geroz eta estuago. Ni sentitzen naiz geroz eta estuago. Hori egia zenetzen metafora. Naiz izan iar argal azitako lora. Lasai jende gehiago baletorrondora. Oraindik leku pixkat badaukazu gora. Oraindik leku pixkat badaukazu gora. Gora badatokia bale bikain bikain. Baina altuak errex egiten du labain. Hirugarren tragoa hain goxoa da hain. Eta kristalak biltzen badalana orain. Eta kristalak biltzen badalana orain. Baina ez zaitezela estutu. Naiztat otxorrekin guztestarri inbutu. Lehengo urte batzutan ze otxta kukurruku. Ni gain formal ez ditut inoiz ezagutu. Ni gain formal ez ditut inoiz ezagutu. Hauek izan nahi dute ardo gabe hartzai. Eta hola ez dago paradisurik zain.
Txintxo xamar daudela akordatu naiz bai. Emaiezu denbora ta egon zaite lasai. Emaiezu denbora ta egon zaite lasai. Lehengo urteetan bazen dantza pranko, koro eta olako eta bestelako, gaur ardiak bezala hartaldera plako, ezote da kamara etorri delako, ezote da kamara etorri delako. Bat kamararik gabe sentitzen da lasai, horrek grabatzen ditu 11 pisai. Igual da kamara bat dagolako zai, edo igual bi 8 daudelako hartzai, edo igual bi 8 daudelako hartzai. Telebista lokalez naizta garen fio, ETV do Kanal Plus 1000 gomendio, edo igual Al Jazeera pentsatuz serio. Zekatetakoa dan asmatu Julio, zekatetakoa dan asmatu Julio. Aztertzen hasi naiz ni bide gogorretan, galderak erantzuna baitauka zorretan, eta asmatuko dut azken bi kolpetan. Goierri telebista jartzen du kopetan, Goierri telebista jartzen du kopetan. Bani pentsatzen engon nere baitan ondo, behin sport edo behin kultur ezotezan bando, eta horrekin lotuz 1000 kontrabando. Behin baldin bada ez da ETB izango, behin baldin bada ez da ETB izango. Naizta serio xamarregon begiratzen, zuona etortzea mesedelatzazen, nola kamara aurrean badago grabatzen, laguntzen digun berso hobeak botatzen, laguntzen digun berso hobeak botatzen. Zenbait berso joan dira bidean barrena, ekialde mendebal mugaz gaindi trena, gero hartzai kontuta Lazkao txikirena, baina etzazu bota tratantearena, baina etzazu bota tratantearena. Tratantearen gaia zaila da ospela, grabatzen ditu berso batzuk akapela, baina atera dakion programa epela. Grabatu behar luke Filipen txapela, grabatu behar luke Filipen txapela. Baigorri aldetik handator segurara, ta karta postaletan 1000 irudi bada, baina Filiperekin txapelakin ara.
Ez da bukolismoa autentikoa da. Ez da bukolismoa autentikoa da. Atera dadin saio ikaragarria, doinuak errepikapen bat baitu jarria, goza dadin ikusle horren belarria, ia ba entzuten den zuen eztarria, ia ba entzuten den zuen eztarria. Eztarri bekorik ez ote zen Bizkai, Urruñaldekoan nork ez du jakin nahi, azpiko eztarri hori hain undergrounda ai. Gauean izaten du goizetan ere bai, gauean izaten du goizetan ere bai. Lehen esan du behin esport, ta denak flipatzen, eta orain underground izkiak edertzen. Alperrik ari zara garuna lertzen, goierritarrak ez du inglesez ulertzen. Goierritarrak ez du inglesez ulertzen. Lehen karikaturak Juliori eginak, behorren atzetikan pauso atseginak, honek ez du ulertzen ta honek ze minak, baina hartzai guztiak ez dira berdinak, baina hartzai guztiak ez dira berdinak. Inglesa da frantsesa da mintzo aula, euskaraz mugitzen da gure pelikula, baina amets hartzaiak ezaztu sekula. Naturaren hizketa entenditzen dula, naturaren hizketa entenditzen dula. Baina goierritarrak traje eta korbata, edo buzoarekin ta beren zapata, jende aurreratua moderno dirata, bertso saiora datoz fersta aterata, bertso saiora datoz fersta aterata. Honek korrika igo nahi du Everesta, eta nola Juliok bakarrik dun Vespa, tau entenditu gabe egoterik ez da. Azalduko aldiguzu guri zer den fersta, azalduko aldiguzu guri zer den fersta. Azaldu beharko dizut besterik ezean, akademia batera noizbaite heltzean, hizkuntza azterketa da mailaren klasean, alegia ega bat bersio inglesean, alegia ega bat bersio inglesean. Bada orduan sortu didazu hainbat kezka, ega ere atera nuen aldrebeska.
titulu importantea izango da festa. Baina nik nahiago dut bersoaren festa. Baina nik nahiago dut bersoaren festa. Honek ere pixka bat badak inglesetik, lehengo berso guztiak eskuin ezkerretik. Entenditu aldezu, Julio, do you get it? Berso osoa ingo nun gehiago baletik. Berso osoa ingo nun gehiago baletik. Gandorra altxaturik ez aldaukazuzu, ze demostrazioa ta ze harridura guk. Nik umetan ikusten bainuen Hollywood, eta ikasi nuen how are you very good. Eta ikasi nuen how are you very good. Zer responsabilidade, ze erantzukizun, lau hitz inglesez egin ta ze ikuskizun, baina gelditu zaigu nahiko motxtalizun. Orainea frantsesez zerbait badakizun, orainea frantsesez zerbait badakizun. Ia nere txoriak egiten dun txio, ez baitu izan nahi honek baino askoz gutxio. Nik frantsesez badakit ez altzara fio. Je aide pampeline, je m'appelle Julio. Je aide pampeline, je m'appelle Desiente egin dezu diote hainbatek, baina lehen parte hori enuen hain laket. Juliorekin hitza onartu dezaket, je aire ekarri dizu ego aire batek. Je aire ekarri dizu ego aire batek. Inglesez lau hitz eta jendeak algara, frantsesez hitz terdi bat eta poztu gara. Baina horrela hartzen badut abiada, igual hobe itzaltzen baduzu kamara. Igual hobe itzaltzen baduzu kamara. Ez izan pizturik ta lasai laguna, naiz ta frantses ta inglesez narrastu eguna. Gauz ederra zen zure ez jakintasuna, lasai zeren euskaraz zara txapelduna. Lasai zeren euskaraz zara txapelduna. Arrotza den hizkuntzak egiten dut tilin, batzutan izaten da parrera trampolin. Baino alperrik frantses ta ingles ispikin, nahiko alan daukagu gure hizkuntzarekin. Nahiko alan daukagu gure hizkuntzarekin.
badugu eta ze bertigo, baina ez dugu dena hementxe egingo. Beraz esan dezagun honi bata uigo, urrengoan bersoak gehiago berriro. Urrengoan bersoak gehiago berriro. Bukatuko dut azken berso hau medio, lehen ingles eta frantses ze erremedio. Bukatzeko egin du honek gomendio, orain goierritarrez guazen hemendio. Orain goierritarrez